Kaixo, esan nahi nizun urruntasunetik askotan gogoratzen ditudala zure itzehatz batzuk. Eta uste dut hori dela nire tatuaiarik garrantzitsuena. Larruazalean ez eraman arren, hitzok beti buruan ditudalako. Barakaldoko auzo batean deigarria iruditu zitzaidan liburu bat ikusi nuen. Hauze zen bere izenburua. Zugan pentsatuko dut. Jobet Gloriarena. Momentu hartan, ura hartzea pentsatu nuen, baina ezen momentu ona, nonbaitera joan behar nuelako. Ahatik, izenburuaz gogoratzen aritu nintzen egun batzuetan zehar. Esan zen izkidan hitzehatz horiek denoi esatea gustatuko litzaidake. Ez dudalako uste hitz horien esanahia eta garrantzia galduko denik, ozen esateagatik. Ezin gara karateka onak izan senseirik gabe. Esan zuen egun batean nire sensei Josek. Ez dakit hizkuntza batean ondo sakondu daitekeen beste pertsona batzuekin elkar eragin gabe. Baina badakit nik ez nukeela lortuko. Ez nukeelako ikasteko motivaziorik izango. Ez banu aukerarik izango hizkuntza horretan bizi diren pertsonen lanaz disfrutatzeko. Haiekin eta haiengandik ikasteko edota inporta zaizkigun pertsonekin komunikatzeko. Karatean eta irudiak baliatzen dituzten hizkuntzetan, antzeko zerbait gerta daiteke. Agian lehen aipatu dudan urruntasuna hainbestez nabaritzeko, baita bizi garen beste ritmo zehatz batean bizi nahi izateko. Konpromezuaren erritmoa bilatzeko, indarraren eta sentikortasunaren arteko erritmoan. Inoiz ez dizut esan, baina arropan kolore zehatz batzuk jarri nahi izatea, ez da soilik estetika kontua. Zuk zer ikusia daukazu horretan, baita beste pertsona batzuek ere. Inporta zaizkidan koloreak, modu batean edo bestean, esan nahi pertsona da eman diegulako dira garrantzitsuak. Gogoratzen alduzu pase lo que pase hitzak larruazalean betirako idatzita edukitzeak, konpromezu handia suposatzen zuela esan zenidanean. Orduan, nik azaldu nizun mezu hori ez zegoela beste inori zuzenduta, baizik eta nire buruari zuzendutakoa zela. Bizitzan edo zer gertatu arren, ditudan ametsak jarraitzen segituko nuela gogorarazteko. Hori esan da lasaitu zinen, beste ikuspuntu batetik ikusi baitzen nuen. Orain berriz, badakit pertsona zehatz batean pentsatzen egin nuela. Ziur aski ez modu oso kontzientean, baina tatuaia pertsona hori faltan botatzen nuelako egin nuen. Ekintza hori behar bada, larruazaleko omenaldi gisa uler liteke. Omenaldi ezari garela, hauten Tyler baten alboan paseatzen nindoala, bi argazki handi ikusi nituen haren horman. Ondoren, autobuseko gidariak bere alboan bi argazki txiki zituela ere ikusi nuen, eta bere seme-alabak zirela pentsatu nuen. Horrek omenaldiei buruz hausnartzera eraman ninduen. Beti pentsatzen dut, liburu, filma edo abesti bat aldatzen dela, aldez aurretik baldin badakigun hori eskainiko diogun. Ziur naiz, modu batean edo bestean, horrek gure irudietan eragiten duela. Irudiek daukaten indar mota bat. Miresten maitatzen ditugun beste pertsonez pentsatzean eragiten dizkiguten emozioak. Orain dela gutxi nire bikoteari kontatu nion zurekin geratzeak beti lasaitasun sakona eragiten didala. Uste dudalako beti zintzotasunez hitz egiten duzula. Zutaz gogoratu nintzen taberna batean, neska baten argazki oso handi bat ikustean. Ez dut uste zure antza zuenik, baina gustoko zenukeen erretratua zela pentsatu nuen, zuk zure lagun bati egingo zeniokeena. Miresten dut nola hitz egiten duzun zure alabaz, modu zintzo eta politu atean. Gogoratzen dut Kaselen erositako postal bat, I still believe in miracles, jartzen zuena, Douglas Gordon artistarena. Momentu hartan bertan erosi nuen hitz horiek zerbait eragin zidatelako, eta bizitzan nahi nituen hitzak zirelako. Nire amonarekin batera gure familiako medikuari oparitzea erabaki nuen. Modu batean edo bestean, esan nahi geniolako. Zutaz ere gogoratuko gara. Horixe da niretzat irudiek duten indarretik indar politena.
Uste dut ez dugula zertan feredun izan behar Virginak bere haurra Jesus eusten duen irudietan identifikatzeko, edo erazan behar Ebak bere semea eusten duen irudia begiratzean. Zuengan pentsatuko dut. Zaila